Ongi etorri Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetako eztabaidara. Gaitezen lehenengo atalarekin ekonomia. Otxandiano jauna, zeurea da txanda. Importantea dela momentu ekonomikoa zein den ondo aztertzea. Bagoaz bestelako eredu ekonomiko baterantz, bagoaz bestelako garapen eredu baterantz. Datorren ekonomia izango da ekonomia deskarbonizatu bat, krisi klimatikoaren testu inguruan, izango da ekonomia digital bat, izango da ekonomia zirkular bat, eta izango da alabeharrez ekonomia askoz ere birbanatzaileago bat. Nahi dugu Euskal Herria izan dadin herrialde industrial bat, baina horretarako datozen aldaketen aurrean behar dugu industria politika bat azkenengo urteetan egon ez dena. Industria politika aktibo bat behar da azkenengo urteetan existitu ez dena. Fondo soberana ditu duzen, inbertsio estrategikoetarako funtsa aurkeztu duzenean, nik sorpresa polita eraman nuen eta postu egin nintzen. Ze uste dut hori badela tresna estrategiko bat aizuzenea industria politika aktibo bat egiteko. Guk ere badaramagu, badakizunez proposamen hori gure programan 2012tik ere badaramagu. Eta nik badakit, Urkullu lehendakarianen lehen gobernuan, halako funts bat sortzeko proposamena mai gainean egozela. Egon zen eta etzen lidergo nahikorik izan hori martxan jartzeko. Orduan lidergo hori egon izan balitz, segurazki Ibermática, Gamesa eta Euskaltel kasuetan bestelako jarrera bat eta bestelako protagonismo bat izan alko luke sektore publikoak eta gaur bestelako egora baten geundeke sektore teknologikoan zehazki. Osakidetza atera da hitz txanda guztietan, zen neurri hartuko dituzue Osakidetza zari gara? Bai uste dut ikamika gainditzeko momentua dela, ez? Eta Osakidetza behar duela erreakzio bat orain bertan. Eta nik zentzortan ariketa bat egin du debate hontara etorri aurretik. Eta izan da gu guztion programak aztertu eta saiatu naiz identifikatzen non dauden elkarguneak hain zuzen alako herri hitzarmen bat martxan jartzeko. Eta uste dut lau oinarriren gainean ados jar gaitezkela Osakidetza berriro zuti jartzeko orduan. Lehenik eta hemen behar da gobernantza bat langileekin batera antolatuko dena. Ze orain arteko gobernantza izan da vertikalista eta zentralista. Behar da bestelako personal politika bat. Medikuek alde egin dute Osakidetzatik eta eskaini behar dira karrera erakargarriak eta lan baldintza duinak. Hirugarren, ados gaude denok lehen arreta dela sistemaren oinarria. Eta laugarren, uste dut denok gaudela ados baita ere osasunaren adiera zabalago behar dugula, osasun mentala aintzat hartu behar dela, eta baita ere osasun publikoaren ikuspegi soziosanitarioa. Nik uste dut lau oinarri horien gainean antolatu daitekela herri hitzarmen bat, baina horretarako lehenik eta behin egin behar da diagnostiko zuzen bat eta ardurak asumitu behar dira. Ez du balio hauteskundetara agertzea promesak eginez gobernuetan egon zaretenok izan duzuenean neurri horiek implementatzeko gaitasuna. Aurrera jarraituko dugu urrengo atalari begira, jarri gaitezen orain lurraldetasunari eta herri ereduari begira. Noski behar dugula beste estatus politiko bat. Behar dugu estatus politikoa jarriko gaituena parez pare estatuarekin. Emango diguna harreman bilateral efektibo bat estatuarekin. Eta uste dut Euskal Gizartean badagoela mandatu bat horretarako. Begira, urrengo parlamentuan egongo da, gehiengo oso zabal bat abertzalea soberanista. Eta beraz, uste dut hor alderdi sozialistak ere inbarko lukela ariketa bat. Hor badago mandatu demokratiko bat, eskatzen duena gutxienik Euskal Gizartearen erabakitzeko eskubidea zaindu dadin eta bete dadin. Eta horri zor zaio errespetu bat, Euskal Gizartearen mandatu demokratikoa eta borondate demokratikoa da bere nazio izaera aitortu dadin eta horri dagozkien eskubideak gauzatu daitezen. Eta horretarako, adostasun batea egitxo gara, urrengo legegintzaldian bertan elkarrekin joan bargaelako herri gisa Madrilera. Gatozen orain elkar ulertzearen atalera, hitzarmenen tartera. Gauza gehiegi aldatu ezean behintzat, Euskadiko gobernagarritasuna bermatzeko ezinbestekoa izango da, desberdinen arteko akordioa, eta alderdi bakoitza zertarako dagoen prest jakin nahi dugu. Nik uste dut argitasuna importantea dela hauteskunde kanpainan, eta argita garbi izan behar dugula zer egingo dugun apirilaen 22an. Eta nik argita garbi izango dut, Bilduko hauteskundeak irabazten baditu, nik deituko dut EAJ, deituko dut PSE, deituko dut Ezker Konfederala, eta proposatuko diet ondorengo ariketa. Badago mandatu demokratiko bat, mandatu herritar bat Euskal Gizartearena hauteskunde hauetan agertuko dena, burujabetzan aurrera egiteko, eta politika publiko berdinzaleagoetan aurrera egiteko. Osatu dezagun herri proiektu bat mandatu herritar hori jasoz.